Amaia Izko, Euskal Preso Politikoen abokatua da, 1986an ofizio honetan hasi zenetik. 1971an Iruñen jaioa, bera izan da Igor Portu eta Matxin Sarasolaren abokatua. Hauen kontrako torturak aztertu dituen prozesu judizialaren nondik norakoak azaldu dizkigu. Dena hasten da hasieratik oso hasierako momentuetatik eta horrek garrantzia handia dauka, ez? Hor daudelako pues zauri guztiak, medikuen deklarazio guztiak eta dena. Deitzen dira 15 Guardia Zibil deklaratzera, kontatzen dituzte bertsio batzuk ez datozenak bat gertatu aldenarekin edo ez direnak konsistentea eta koherenteak, hori ikusten du epaileak, eta erabakitzen du aurrera jotzea. Orduan hor nire ustez markatzen du mugarri bat, hor egiten da instrukzio guztia, heltzen da auzitegi probintzialera eta 15 Guardia Zibil horietatik 4 kondenatzen dituzte. Jaso denean sententzia ere, ba sentsazio horrekin geratu dira. Oso garrantzitsua, beraiek ere baloratu dute oso garrantzitsua, nik ere baloratzen duen presoek ere, azkenean ebazpen judizial batean jarri delako tortura existitzen dela. Zuk esan duzu 15 urte dara matzen nik eta inkomunik, atxiloketa inkomunikatu eta ikusi dut, pues, 185 luzean, tratu txarrak pairatu dituela jendea. Orduan, ni jaisten naizenean kalabozotara da, noanean espetxera badakit ze topatuko, osea badakit kontatuko didatela. Harritzen nau esaten didate ongi pasa da. Orduan harritzen nau eta posten naiz izugarri, eh? Naiz eta batzutan lortu izan dugun, pues etekin batzuk ateratzen, lorpen juridiko batzuk eta bar, konturatzen zarena da dena daukasula kontra. Dena daukasula kontra. Argi dagoena da mundu honetan jendeari laguntza juridikoa edo emateko oso margen gutxi dagoela, oso margen gutxi dagoela. Orduan, zuk prestatu aldituzu gauzak asko eta froga asko aportatuta, baina konturatzen zara, bueno, mespresuz hartzen direla auzitegi nazional olako saiakerak, ez? Eta gauzak oso definituak daudela eta hortik ez direla nek esateratzen direla. Pertsona horrek zer nahi du? Juridikoki lort ez, pertsona horrentzako garrantzitsuena izango litzateke politikoki errekonozitzea modu orokorrean bada ere tortura existitu dela. Eta pertsona horiek benetan torturatuak izan diela eta ze pasa behar izan dute, kitxo, ez dut, baino errekonozimendu hori, ez? Atxiloketa preventiboaren kontzeptua zertarako erabiltzen den ere azaldu digu. Delitoa egin baino lehenago atxilotzen duten lagunentzako. Ez du ezer egin, ez dakigu ez da etan sartu den, baino asmoa du eta orduan atxilotzen dugu. Baina hori da, ez da konzeptu juridiko bat, hori ez da, osea hori da beraiek nik uste alarma edo beldur egoera bat zabaltzeko erabili duten eta berez hori Estatu Espainolean dagoen zigor zuzenbidearen kontrakoa da erabat. 15 urte daramatza Amaia Izko euskal preso politikoen abokatu gisa. Askotariko gauzak bizi izan ditu eta esperientzia ugari eskaini dizkio ofizioak, onak zein txarrak. Honek baditu bi mutur oso markatuak, ez? Alde batetik presoekin harremana, familiarrekin harremana, hor bizi izan dudana, ikasi dudana, ikusi dudana, horrek aberastu nau asko auzitegi nazionalaren mundu ilun hori ezagutzea, atxiloketena, torturana, jendearen sufrimendua, ez? Bai, hori da zalantzarik gabe oso alde gogorra, baina bueno, nik osoarekin geratu nahi dut.